Kontatuko eskozu apur bat, ze pasatu zen abadinon alkatearekin eta udaletxekoekin, esan duzu zure neba Jon kartzera joan zala. Eta ze pasatu zen hemengo alkateekin nortzuk izan ziren eta... Eske, hori badaia eta badaia bai, eta ez da bestekin joan, eta gero aguazile gona, usabe. Horrek, zerienak hau hau zelan. Iruñako San Cristobal. San Cristobal, bai. Hor. Badaia zan alkatea. Bai hau duen txik, hau eta mazai zinero. Haure dago hemen solo ninganein bizizan batek zintzen alkatea. Gero guk izan bera. Julian irazua. Julian. Bai, horrek itxea bainin, barri duten alkatea. Alkatea eta udaletxeko bebetan, usagalauke barri zen. Uste dut, alkate izan zala badaia, Sotero badaia, eta alkate ordi edo teniente alkalde hori izan zala Iturriaga Goitia, Patxitu. Gero bat Hipólito Arganza, Mauricio Subero, Donato Zoazua, eta horrek dana sartu abizen kartzela. Bai, dana. Eta ez bakarrik eurek langile, bai, ezaguetu zen amazazpi urteko mutiko bazat, amazazpi urteko... Hazi barri hauen laguntzen, sekretarizu zen Emilio Basterretxea. Horre izaren egon zen Puerto Santa Maria Markoen hori. Emilio Basterretxea? Bai.